Maite, Bai? begira, hau da taberna. Azkenik hildu gara. Ai, ez larritu, Maite, Kafetxo bat hartuko nuke Ziur, gustoa. Eneritzek gozo prestatuko digula kafetxo bat. Kaixo, Eneritz. Kaixo, bikote. Eneritz Krende Elorriarrak 28 urte ditu eta tabernan egiten du lan. Emakume ausarta izanik, estilo ezberdinetako arropekin janzten da. Ilea ere modu askotara eraman izan du. Ez dio aldaketa estetikoei inolako beldurrik. Eneritz taberna irekitzeko prestatzen harrapatu zaitu, Bai, ezta? hemen nago dana txukun jartzen. Benetan estilosoa da gure zerbitzaria, ezta? Oso, ilea, arropa... Eneritz oso neska ausarta da, ikusten zaio, bestela azkenean ile hori ere eramateko ausarta behar dezu izan. Normalean horrela jasten zara? Ez, gaur horrela, bizer printzesaz jazteo, da, adeketolan estilo rockeroa, printzesa, hippilongi bebai, danetik, ez deket estilo fijorik. Erreferenterik edo ba aldezu? Ez, ni naz referentze bakarra. Zuretzako, ezta? Bai, niretzako, bai. Ez ara fijatzen inorretan. Inorraz. Haitzen naz, da, esateot, hau, eta hartzeo, da, ipintzeo, da, kitxo. Nik uste nortasuna badaukala, baina nahiko nahastua. Bueno, berduan nolatan jarri zara gurekin harremanetan? Hilabete barru, Bartzelonan bierrera noia, da... Non egin behar duzu lan? Hotela baten. Bartzelonara badoa, eta gainera hotel batean lan egiteko findu beharra dauka. Txukunago, dotoreago... Eta eskatu dizkizute igual baldintza batzuk bete behar dituzula arropari dagokionez? Pizkate pintxu hau... Bai, agian ez dagokiena, ezta? Jantzia hilia ere ez da erraza. Muturretako neska zehazu, ez? Txukundu behar dugu neska hau, Maite. Bai. Karo, Eneritzek orain laneko kontua dela eta pixkat findu behar du bere estiloa, ez? Baina nik uste bere nortasuna galdu gabe. Prest zaude gurekin lanen hasteko? Prest nau, bai. Bai, Oso prest. Ondo da, eta arduntze, kafe hartuko aldeu. Ai, Maite, denbora bari gaude. Baina. Lanera joan behar gara. Vale. Bueno, bikote. Ero arte. Gero arte. Ez deket beldurrik, ez, libre edo zer gauza egiteko.